arratzeko bostetan hasi dira montaje polizial guzti hori egiten, ez? Eta gu, pues, ohartu gara, pues, bizilagoen bitartez lanera zijoaztela, eta ez nizan dutela, pues, hori kaleak mozten hasi delako, ja, goizteko bostetatik, orain arte. Besterik gabe, jendea hasi da, luzatu da, deialdia, ba, urbilgunetara jendea gerturatzeko, eta jendea hasi da, pues, era espontaneo baten, kale jira bat egiten, ez, dena hori salatzeko. Horren kontra, Polizia Nazionalak era oso bortitzan kargatzen hasi da, egon dira istiluak, badaude hamarnaka zauritu, badaukigu pertsona batek pertsona bati sudurra utzi diotela. Eta informe tekniko bat egiteko aitzakiarekin sartu dira, barruan zeuden objektu guztiak kanporatzen hasi dira, Nafarroako gobernuak berez dio hau ez dela ustutze bat, baina ustutze argia da. Ez dute polizia forala plazatik anforatu eta ostegunera arte mantentzeko intentzioa daukagu, beraz galdetzen dugu, ea non ez dagoen ustutze hori, ez? Hori, azken marratu nahi genuke ere bai, ba hori, pues, geroa bai bazegoela eta badagoela honen atzean, egin duela, ba, gaztetxea ustutzeko ahalik eta kalte politiko gutxienarekin, eta hori, pues, dela beste adibide bat, non ikusten den, nola erabiltzen dute bai estatuak eskaintzen dion boterea herriaren kontra joateko, ez? Egin gora! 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 Egin gora!